Egunero borrokatzen dugu herri seguru baten alde. Gure gazteak beraien auzobetan eta herrian seguru sentitzea nahi dugu. Eta ez gaude prest segurtasunik ezaren eta beldurraren sentsazioa gure kaleetaz jabetzeko. Gure babesa eta elkartasuna helarazi nahi diegu herri eta komunitate gisa erasoa jasan duten gazteei eta haien familiei. Bakarrik ez daudela jakin dezaztuen nahi dugu. Etxebarriko berria zuekin dago. Etxebarri espazio segurua, askatasunezkoa, errespetuzkoa eta bizikidetzakoa izatea nahi dugu. Beti izan dira eta izango dira ongietorriak printzipio horiek errespetatzen dituzten pertsona guztiak. Baina hala ez bada, ez dugu nahi ez etortzea, ez eta hemen egotea ere.